Bere eskubide zibil eta politikoak
praktikan jartzea gerti. Hau da, gure eskibide, zibil eta politikoak praktikan jartzea gerti. Eta gehitu gartza gero, sortzi ora, baina hor dau ekaitz libero, berai, espetxeko abistuan, beraz. Ez dira sortzi, baizik eta beratzi. Bari, espetxaratzeko abistuan daudenak. Horretarako, gu argi daukagu, mobilizazioa ezinbestekoa da. Denon artera lortu behar dugu hau gelditzea, ezinbestekoa da. Denon, zeren denon ardura da. Ba, ez da bakarrik haien ardura, bezik denon ardura da. Horretarako, bueno, hainbat mobilizazioa egingo ditugu, aste hauetan, eta batez ere gogorarazi bihar 11:00 hemen bulebarrean egingo du agerraldi masiboa, bai salatzeko egoera, bai babesa adierazteko. Eta hurrengo zita, datorren larun batean, berriro hemen, Donostiako bulebarrean, 5:00 manifestazioa egingo ditugu. Eta hemen emango dut paso, ba, oier. Bueno, beste gabe, diotez, eskerrak ematea berperatu zareten guztiei. Amordu momentu hauetan egia saliz gutxi, baina, bueno, esatea ez dara zortzi kondenatzen kontua, behatzi, barkatu behatzi kondenatzen kontua, baizik eta beste sententzia politikoa zigortzen dutenak, gainontzean aurrerantzean ere datotzen epaiketa politiko, sententzia politiko horiek guztiei ere aurre egiten jarri behar gara, eta besterik gabe, eta ez da gonbitea egitea, baizik eta hemenik aurrera, sententzio honekin betuko ditugun ekimen guztietan, gurekin batera, denon artean elkarrekin, aurreratu behar dugu, guztion konpromisoa importantea da, guztion elkartasuna baino, guztion konpromisoa importantea da, beraz, bihar goizeko 11:00 agerraldian ikusiko beralakoan eta gainontzean ditugu ditugun ekipen guztietan elkarrekin horrengoan igualez, baina ziur daude aurrera bidean eten eta geldituko ditugula epaiketa hauek guztia. Eskerrik asko. Goi Euskal Gazteria!